Badakigu uda hontan gertakari astronomiko bat izango degula, bizitzan behin ikusteko aukera izango deguna gure lurraldean, eta hori izango da eguzki eklipse oso bat. Abuztuaren 12an izango da, eta pixkat gainetik azalduko dut zergatik gertatzen dian panpin hauekin. Badakigu lurra eguzkiaren inguruan bueltak ematen ditula, eta aldi berea ilargia lurraren inguruan mugitzen dela ere. Orduan, segun on dagoen kokatuta ilargia, guk fase desberdinak ikusten ditugu. Ilargia lurra eta eguzkiaren artean kokatzen denean, eguzkiak argia ematen dio ilargiari hemendik, orduan alde hontan argia daukagu, beste alde hontan itzala, eta gu lurretik ilargira begiratzen badegu, hilberri fase daukagu. Ez dugu ilargirik ikusten, honea etortzen baldin bada, eguzkiak argia ematen du alde berdinetik, orduan guk lurretik ikusiko dugu argitan bakarrik ilargiaren laurden bat. Hau hilgora fasea izango zen. Honea etortzen baldin bada, eguzkiak argia ematen dio hemendik, orduan gu lurretik ilargira begiratzen badegu, ilargiaren aurpegi osoa argitan ikus dezakegu. Hau hilbete fasea izango zen. Honea baldin badator, eguzkiak argia ematen du hemendik, orduan guk lurretik berriro aurpegiaren beste erdia ikusiko genuke, hau hilbera fase izango zen, eta 28 egun gutxi gora bera pasata gero, ilargia berriro hilberri fasean kokatzen da. Kontua da, ikusten dugunez, hilabetero ilargia lurra eta eguzkiaren artean kokatzen dela, baina hilabetero ez dazkagu eguzki eklipseak. Zer gerta behar da eguzki eklipse bat ikusteko? Hiru astroak erabat lerrokatutak egon behar dute. Normalean ez daude hain lerrokatutak, ze berez ilargiaren orbita ez dago lurraren orbitaren plano berdinean. Pixkat inklinatuta dago. Orduan ikusten dugu batzutan lurraren gainetikan pasatzen dela, eta beste batzutan lurraren azpitik. Orduan, ilargia lurraren orbitatik pasatzen danean, hilberri fasean, zer gertatzen da? Hiru astroak orduan erabat lerrokatuta gelditzen diala, orduan eguzkiak argia ematen dio ilargiari hemendik, eta ilargiak bestaldetik itzala egiten du. Ilargiak egiten duen itzala, lurreraino iristen denean, lurreko puntu hortan, itzala dagoen tokian bakarrik, eguzki eklipse oso bat ikusiko da, eta hau da, uda hontan hemendikan gertatuko dana. Dinamika hau egiteko agian pelutxeak denok etxean ez dazkazute, baina bestela oso ariketa polita izan daiteke porespanezko bolak lortzea, eta margotzea eguzkia, lurra eta ilargia balira bezala. Entretenitzeko modu bat izan daiteke, eta dinamika hauek errepikatzeko modu erresa.